Gogoratu, galdetzen badizute, nik 11 telebista. Gabon, otsaiak 17 dituen honetan, pobrezia energetikoaren aurkako eguna da. Hainbat kolektibo ekologista, sindikatu, auzo elkarte, etxebizitza sindikatu eta gazte eragilek, argindarraren prezioaren igoera salatzeko martxan jarri duten dinamika aurkeztu egin dute gaurkoan Bilbon. Zehazki, Euskal Herrian etxebizitza gune handiena dagoen hiriburua da Bilbo. Tamalez, pobrezia energetikoak errealitate izaten jarraitzen du Euskal Herrian eta gero eta larriagoa gainera. Gaur egindako agerraldia tartean sukaroriak eta ekologistak martxanek salatu dute energiak eskubidea izan beharko lukeen arren, ezinezkoa dela milaka herritarrentzat argindarraren fakturak ordaintzea. Bestalde, Jaurlaritzaren eskutik 74 laguntza programa iragarri dira 2022 urterako. Diru gehiena ikerketa eta garapena eta trantsizio energetikoa laguntzeko izango da. Jardunaldien bidez, aurkeztuko zaie katalogoa sektoreei. Eusko Jaurlaritzak enpresa txiki eta ertainentzako 2022ko laguntza plana aurkeztu du. Plan horretan 74 laguntza programa biltzen dira eta horien helburua da ekonomia suspertzea eta kalitatezko enplegua sortzea, arreta berezia eskainiz Euskal Autonomia Erkidegoaren garapen jasangarriari. Digitalizazioan, eraldaketa energetikoan eta klimatikoan eta sozialean. Gero eta gehiago enpresa handiak traktore direnak eskakizun horiek dituzte eta gure txikiak ere hor behar dute izan. Laguntza horiekin 590 milioi euro banatuko ditu aurten Jaurlaritzak. Enpresengan jarduera ekonomikoan eta enpleguan zuzenean eragingo duen dirua. Iaz baino 1,5 gehiago, eta horietatik 100 milioi euro inguru energiari lotutako Europako Next funtsetatik etorriko dira. Eskari handia bada aukera zabalik utzi dute dirusaien bat handitzeko. Oraingoz dirusaiaren 170 baino gehiago ikerketa, garapen eta berrikuntza programetara eta trantsizio energetikora bideratuko direla aurreikusi du Jaurlaritzak. Industria nazioartekotzea eta landako eta itsasertzeko ekonomia eta enplegua sustatzeko inbertsioak ere lagunduko dira. Euskal enpresek Euskadi indartzen jarraitu behar dute. Euskadi indartzen duten heinean enplegua sustatzen dutelako, eta bertan egindako lanak baita ere nazioartean eragina izan behar du. Eta nazioartean egiten denak Euskadin izan behar du. Gauzak honela ekonomia garapeneko sailak sektorekako 3 jardunaldi antolatu ditu otsaiaren 23, 24 eta 25erako. Laguntza programak enpresa txiki eta ertainei azaltzeko. Dagoeneko 1.400 enpresak eman dute izena jardunaldi horietan. Ostera hondakinak prebenitzeko eta kudeatzeko 2020-2030 plana eztabaidagai izan zuten Herenegun Eusko Legebiltzarrean. Hondakinak prebenitzeko eta kudeatzeko 2020-2030 planak erronkatza planteatzen du hondakinen egoera Europako araudi berrira egokitzea. Hondakin guztien sorrera tasa 30% murriztea alde batetikan, hiri hondakinen gaikako bilketa 85% artea handitzea, hondakin ez arriskutsuen 85% berrerabiltzea bigarren mailako material bezala erabiliz, eta zabortegietako deuseztapena 15% baino gutxi gora murriztea da helburu nagusietako bat. Koalizio abertzaleak egitasmoaren gaineko zalantzak agertu arren zenbait proposamen eta erdibideko zuzenketa adostu ditu Eusko Jaurlaritzako EAJ eta PSErekin. Besteak beste Espainiako hondakinen legeak ezarriko duen isurien gaineko zerga berria Eusko Jaurlaritzak kudeatzea adostu dute 3 talde parlamentarioek. Bestalde hondakinak kudeatzeko planean jasotako helburuak betetze aldera zerga horren tipoak igotzea eta bestelako mekanismo fiskalak ezartzeare aztertuko du Jaurlaritzak. Horren aurrean Mikel Otero EH Bilduko legebiltzarkideak planaren anbizioa zalantzan jarri du, aurrekoak ezarritako helburuak bete ez zituela egiaztatuz. Zuk esan duzu, bai, aurreko plana, ez da bete, ambiziotsua zen, ambiziotsua zen gauza batzuetan.
beste gauza batzuetan legea betetzeko helburua besterik ez zituen eta asko ez dira bete. Nola nahi ere Otero Pozik azaldu da batzorderen ostean EH Bilduk aurkeztutako proposamenen 160 onartu dituztelako EAJaren eta PSeren babesarekin. Testuinguru honetan planean jasotako helburuak betetzen direla ziurtatzeko ikuskaritza zorrotza eta kontrol neurriak indartzea eskatu diote subiranistek eta Elkarrekin Podemosiuk hondakinen plana aplikatzean. Y esperemos que los controles y la vigilancia por parte del gobierno vasco en este caso no fallen, ¿no? Bien bitartean Sotok positibotzaio du isurketa eta errausketa kanonak ezartzea, baina horrekin batera kezkatuta agertu da planak aurre ikusten duen errausketaren hazkundeagatik. PP Ciudadanos taldeko Muriel Larreak berriz positibotzaio du lankidetza publiko-pribatua kontuan hartzea, eta Vox alderdiko Amaia Martinez kezkatuta agertu da enpresek ordaindu beharko dituzten zergengatik. Arrego Martin, sailburu ordea eta ingurumen. Ego Euskal Herrian, ELA, LA, Biru eta Gurbil sindikatuek protestak deitu dituzte garraioetako langileek 60 urterekin erretiroa hartu ahal izateko eskatzeko. Garraioko ordezkaritza duten sindikatuek mobilizazioak egin dituzte Donostia, Bilbon, Gasteiz eta Iruñan. Espainiako gobernu ordezkaritzen aurrean Fermin Iregi, garraiolariak 60 urtetik aurrera lan egiteak sortzen dituen arriskuez ohartarazi egin du. Argi dago, egiten dugun lanagatik arriskutsua dela, bai gure osasunarentzat, bai bidaiarentzat ere adin batetik aurrera gidatzeko lanekin jarraitzia. Ezbehar tasa oso handia da eta laneko asentismo tasak izugarri igotzen dira jasaten ditugun lan baldintzen ondorioz. Lanaren arira, Galdakaoko Maxam lehergai multinazionaleko langilek greba mugagabeariekin diote, fabrikako behargin guztiek greban daude, 320 langileak guztira. Enpresak keiza materiala ekoizteko fabrika itxiko du martxoan eta zuzendaritzak sindikatuei jakinarazi egin dienez, ezingo ditu 60 langile birkokatu. Galdakoko masa multinazionaleko langileek greba mugagabea hasi dute. Eiza materiala ekoizteko enpresa martxoan itxiko da eta zuzendaritzak sindikatuei jakinarazi dionez, ezingo ditu 30 langile beste enpresa batean birkokatu. Hala, ari erantzunez behargin guztiek greba mugagabea hasi dute. Langile batzordeko 4 sindikatuek babestuta, UGT, Comisiones Obreras, SIX eta ELA. Guztira 320 langile dira Galdakaon eta lanuzte mugagabeari ekin diote. Sindikatuek gainera hautsitara joko dute kartutxo sektorean salmenta legezkoa den aztertzeko. Haien ustez enpresa irekita mantendu daiteke eta hala ez balitz behargin guztiak Masameko beste fabrika batzuetara eramatea eskatzen dute. Adibidez, Iruñaokan, Araban, Masamek duen kartutxo fabrikara. Horrez gain sindikatuen hitzetan erretiro aurreratuak edo irtera ordainduak bideratu ditzak enpresak. Zuzendaritzak aldiz argi utzi du langile batzordeari akordirik ezean kaleratzeak lan erregulazio bitartez egingo dituela. Hori bai ez da sindikatuek martxan duten salaketa bakarra, aurretik behin-behineko langileen egoera salatu baitzuten lan ikuskaritzaren aurrean. Horren arira, langatazken arira, Mitxel Lakuntza elako idazkari nagusia izan dugu Eguerdiko magazineko gonbidatu nagusi eta nabarmendu egin du sindikatuek dituzten erronkak funtzean beti berdinak izan arren garaietara egokitu behar direla. Sindikal gintzak dazkan erronkak funtsean beti berdina diela. Gauzadeak garaiak aldatzen dira eta egokitu behar da, garai horietara. Baina hemen aberastasuna nola banatzen den. Gaur egun genero arekin eta soldata arrakalarekin ematen diren gatazka horiek nola konpontzen diren eta mundua ere klase ikuspegitik nola ikusten dira oinarrian sindikalgintzan dauden kezkak eta oinarriak. Eta egia da, irekitzen ari direla eztabaida berriak, besteak beste digitalizazioarekin eta besteak beste ere egin beharreko transizio gure ustez ekologiko eta sozialarekin. Eta esango nuke sindikalgintzak horre erdigunean kokatu berritula gai horiek. Eta gaia aldatuta, Gipuzkoara goaz A636 errepidera zehatz mehatz izan ere, zerrazen handia ematen jarraitzen duelako bertako bidezariak.
Duela hilabetetik abian da Bergara eta Beasain arteko hemen atzean dugun 636 errepideko ordainlekua. Milaka pertsonari eragiten die, egunero 9.000 ibilgailu inguru igarotzen baitira bertatik. Herritarrek zein iritzi duten jakinai adi jarraian. Lotzagabakari bat. Desde luego, ni kontran nago. Zegoen arte doainik izan da, doain ordaintzera. Ez zait ondo iruditzen egia esan. Zeratikan hori geure inpuestuak inda da lehen ere, eta berriro paratzen jarraitzu dugu. Benetako dago oso goizki gestionauta. Eta ez dago eskubideitana, gure inpuestoan gana jutia dana. Gainera da, beste eskualdera juteko bidea, eta nik uste dut ez. Pasada badala ordaintzia berriro guztion diruak inako obra bat, ez? Da bide ordaintzia berdina. Egun erabili behar da benantzak hori dirutza da, urtean bukaerarako. Ordainketa Beasainen Ezkio itsason eta deskargan bertan jarritako arku sistema baten bidez egiten ari dira. Erabiltzaileek ez dute geratu behar sistema elektroniko batek identifikatzen baitu ibilgailua. Kostuei dagokienez motorzaleak dira bidesaria ordaindu behar ez duten salbuespen bakarra. Gainerako garraiolariek 2,53 eta 5,15 euro hartan ordaindu behar dute. Abiatu gailua dutenen kasuan deskontuak dituzte. Deskontu ez gain, gehienez 33 euroko gastu topea ezartzen du Gipuzkoako autobideetan. Baina sistema hori izan ezean kontu korronte bat eta autoaren matrikula eman behar izan diete Gipuzkoako Foru Aldundiari ordainketa bideratzeko. Bain justu bidesari honek hautsak arrotu ditu, hainbat herritarrengan haserrea piztu da eta azken hilabeteotan hainbat izan dira egin dituzten protestak. Esaterako pasaden asteburuan Urretxu Zumarragan 100 herritar bildu ziren 3 sindikatuak eta A636 peajerik ez plataformak deituta. Eskatzen ari gara da Aldundiari bidesarien sistema kentzeko, bertan behera usteko, eta bidegabeki 2018tik kobratutakoak itzultzeko ere eskatzen nahi geha. A636 plataformaren partetik mila esker gerturatu zareten guztio gara kaltetuak eta ikusten duzu guztion artean talde handi bat osatzen dugula. Mila esker eta ez, peajerik ez! Asteburu honetarako beste mobilizazioa deitu dute Beasainen oraingo honetan Goierri eta Debagoienako Kontseilu Sozialistek antolatuta. Testuinguru honetan protesten artean sabotaia ekintza bat izan da hemen atzean ikusten duzuen. Beasaingo arku sisteman izan ere aste erdian hainbat ez ezagun bertaratu dira eta hemen atzeko hesia moztu eta bertako arku sistemako kableak moztu dituzte, baina Gipuzkoako Foru Aldundia kable hori jada konponduta berriro ere arku sistema martxan da eta berriro ere kobratzen ari da. Azken agurra eman diote Karmele Aiarberi Ataunen ehunka-lagunek, omenaldia egin diote Herriko San Gregorio auzoko pilotalekuan. Eskerroneko hitzek bete dute ekitaldia. Aiarbek euskararen alde eginiko urratsak ekarri dituzte gogora, bai eta ibilbide politikoan emandako pausoak ere. Anaiarrebak ez etxi, lehengo sustrairik ez utzi, harimak endu nahi digutenei, hortzak erakutsi, herri libre bat iritsi, nahi badegu biarretzi, arma benetan ziurrena den euskarari eutxi, arma benetan ziurrena den euskarari eutxi. Gora Karmele! Gora Euskal Herria Euskalduna! Azken agurrak Karmele zuri hitz egitera narama politikari euskal zaleta eskola umeen ama gugandik urrun joan zaren arren, lehen joan zirenen gana. Zauden tokitik begira zazu, hemengo jenden emana. Herriak bueltan eman nahi dizu, zuk herriari emana.
Eta etzeko kontuekin atzokoan eman zioten hasiera emakumea ardatz elkarrizketa sortari kolpez kolpe saioan emakunderen eskutik izortze Santin zientzialaria izan dugu lehen saioko protagonista. Elkarrizketa osoa 11.eusen ikusgai duzue kolpez kolpe atalean. Nik uste dut oso garrantzitsua dela emakume gazteentzako erreferenteak izatea. Erreferenteak historian zehar, baina baita ere gaur egun erreferenteak izatea emakume ikertzaileak eta etorkizuneko erreferenteak sortzen joatea poliki-poliki, ez? Ez da erreza, oraindik ere muga askorekin aurkitzen gara, ez? Eta zientzian beste arlo askotan bezala, bi pertsona daudenean emakume gizona curriculum berdinarekin, gizona hartzeko joera egoten da, emakumeari lotutak egon daitezkeen zenbait arazo, agotxoen artean, kontratatu behar zaitun pertsonaren ikuspuntutik arazoak egon daitezkelako, ez? Emakumeak azkenean, umeak uki ditzazkegulako, eta abar, ez? Eta hori errealidade bada, eta ni neuk bizi izan du ditut horrelako egoerak, ez? Beneran nahi badugu gazteenengan zientziarako grina hori piztu, askoz informazio gehiago helarazi behar diegu. Karrera horien edo ibilbide horien konplexotasuna azalduz, baina baita ere esan ez zenolako onurak ekartzen dituen mota honetako karrera bat egitea. Azken finean, mota ezberdinetako lanak egiten dituzulako, eta zuk egiten duzuneko lana gero jendartearen onura erakarri dezakeelako. Orduan, nik uste hobetu dugula, baina oraindik ere lan asko dagoela egiteko alde horretan. Baina emakume zientzialariak Euskal Herrian daude asko, eta ona gainera. Eta arlo guztietan esaten duan bezala, nik ezagutzen ditut igual biomedikuntzarekin erlazionatua daudena batez ere, ez? Baina gizarte ikerketetan ere oso ikertzaile onak ditugu emakumeak direnak, ingenieritzan ere adituak ditugun emakume oso nahi ditugu, orduan hor potentziala egon badago. Ez ditut esenak esango, esan bezala gero batzuk astuko ditudalako, baina nik uste dut gainera gero eta ikusgarriak egiten ari garela. Pandemia honek hain zuzen ere mandigulako aukera hori, zerbait ona eduki behar zuen, emakume zientzialariak lehenengo lerrora pasatzeko, eta baita ere pandemia honetan zehar gertatu dena komentatu ahal izateko, eta nik uste dut hori oso positiboki baloratu egin behar dela. Horrez gain, hitzordua izan dugu gaur musika zuzenean saioarekin, ostegunero legez gaueko 8:00 edota gure saioaren ostean gaueko 10:00. Gaurkoan Boot Strings taldea izan da protagonista. Ikus ezagun saioaren aurrerapena. Etxerako biderik aurkitzen laguntza eskein du Kulturari dagokionez, txikitik handira gaiarekin mozorrotzera gonbidatu dituzte bilbotarrak aurtengo inauterietan. Hain zuzen, inauteriak izan ziren pandemia aurretik ospatutako azken jai herrikoiak Bizkaiko hiriburuan eta gogotsu agertu da Itziar Urtasun jaien zinegotziak. Izan ere, txikitik handira da jai batzorde mistoak aukeratutako gaia. Eta gai hori aurtuta mozorrotzeko deia egiten dugu. Azken urte biotan gauza txikiak handi bihurtu direlako guretzat, faltan izan ditugunak eta itzialdia gozarazi digutenak kendu digutelako. Anima zaitezte mozorrotzera, gora Bilboko aratuzteak. Egitaragoaz gain, aurtengo Farolin eta Zarambolaz aurkeztuko dituzte hiriko udalaketako onpartzek. Ibon Kotero musikariak hartuko du aurten Farolinen papera eta Gema Martínez aktoreak Zarambolazena.
jairik ausartenak direzin jauteriak edo garatuzteak, baina nik uste dut, kasu honetan, ausardia erakutsi dabela jai batzordeak, udalak eta Bilboko hiriak berak. Sekulako ausardia, pandemia hasi izan duela 2 urte justu aratuzte batzuen atzetik edo ondoren, eta garaia heldu bada, gu izango gara lehenengoak ospatzen garai hori pasatu dela. Eta kultur politiketan, Espainiako gobernuak lege bakarra ezarriko die film, telesail, areto eta plataformei. Orain dela 15 urteko legea eguneratuko dute, film independenteak ekoizpenetik proiekziora arte sustatzeko asmoz gainera. Espainiako filmoteka kultura ondare izendatuko dute. Zinemaren eta ikusentzunezko kulturaren lege berriaren aurre proiektua aurkeztu du Espainiako gobernuak. 2007ko zinemaren legea ordezkatzera dator asteartean Mikel Iz eta Espainiako kultura ministroak aurkeztutako proposamena. Eta zinemazarago, ikus-entzunezko industriaren kate osoa arautzeko asmoa agertu du gobernuak. Pelikulez gain, aretoen, streaming plataformen eta telesaien jarduna ere barnean bilduz. Izetak azaldutakoaren arabera ikus moldea zabaltzea da helburu nagusia. Ikus-entzunezko kultura garaikidearen beharrei erantzuteko zinemetako karteldegien mugetatik harago. Bueno, han pasado 15 años de la anterior. Si se mira en términos históricos no es tanto tiempo, pero es verdad que es un periodo en el que se han producido importantísimos cambios en el mundo audiovisual y digital. Y por lo tanto, desde el sector hacía tiempo que se nos pedía un esfuerzo de adaptación de nuestras normas a esa nueva realidad. Arau berriak ekoizpen kate osoaren diru laguntzak arautuko ditu, eta nabarmendu dute ekoizpen independentea bultzatu nahi dutela. Eta arreta berezia jarriko dutela, artista berrietan, animaziozko lanetan eta nazioarteko koprodukzioetan. Filmak erakusteko guneen barruan areto komertzialak, espazio alternatiboak eta internet bereizi dituzte, eta ekoizpen Europarrean eta Iberoamerikarrean espezializatutako programazio bat izatea lehenetsiko dute. Aretoek diru laguntzak jasoa alizateko, urteko programazioko filmen 20% gutxienez Europako batasunekoak eta Iberoamerikarrak izan beharko dira. Puntuazio bikoitza izango dute gainera, dokumentalek, animaziozko filmek, emakumeek zuzendutako film luzeek, estatuko hizkuntza koofizialetan azpidatzitakoek eta diru gutxi biltzen dutenek besteak beste. Espainiako ministroen kontseiluak lege aurre proiektua onartu ostean, eragileekin bildu eta proposamena osatu eta aberasteko tartea irekiko du kultura ministerioak. Prozesu hori amaitutakoan, ministroen kontseilura eramango dute berriro, eta lege proiektuaren tramitazioa hasiko dute. Talbistegiarekin amaitzeko, anestesia metal taldeak kantu berri batekin aurkeztu egin du 2 urtez atzeratu ostean datorren astean hasita abiatuko duten Phoenix bira. Atarrabia, Bilbo, Donostia eta Biarritzen emango dituzte kontzertuak besteak beste. Urte batzuetako isilunearen ostean hortxe duzue Phoenix kantua eta bueltan elkarrizketa izango dugu gurean, orain arte.
Pandemiaren ondorioz aldaketa nabariak izan dira gizarteko arlo askotan edota gehienetan. Hezkuntzari dagokionez eta Euskal Herriko Unibertsitatearen ikerketa batek berretsi egin duenez, krisi sanitarioa dela eta teknologia berrien erabilera estatu osoko ikastetxeetako irakaskuntzan finkatu egin da. Txostenaren emaitzak eta horren ondorioak ezagutzeko, gurekin dugu gaurkoan pantearen beste alboan Aitor Iñaki Karrera, Eukitz taldeko ikerlaria. Gabon, Iñaki? Gabon. Pandemiaren ondorioz esan bezala ikastetxeetan gailu teknologikoak eta onlineko plataformak erabiltzera hasi ziren, eskaera profesional berri horiei behar bezala erantzuteko. Hasteko eta pixkate testu inguruan kokatzeko, zertan datza horren inguruan egin duzuen ikerketa? Ados, berriki txostenean, ikerketa txostenean argitaratu dugun bezala, nolabait hemen lehen hezkuntzako irakaslei, maisu maestrai, izan duten bizipenak, nolabait ikasleen alfabetizazio digitalaren inguruan hor bildu nahi izan dugu, baina hau pausu bat, urrats bat izan da, iraganean beste batzuk, zentzu onera llegatzeko beste pausu batzuk eman dira, eta etorkizunean suposatzen dut ere, hori bide beretik jarraituko dugula, Safer Internet Center Spain 2.0 proiektuaren esparruan garatu egin da ikerketa ezta. Noiz hasten da SIC 2.0 hori eta zertarako? Zer du helburu proiektu horrek? Ados, hor pixkat, SIC 2.0 hau nolabait finantziak eta programa bada, 2.0 SIC Internet Center. Finantziak eta programa bada, eta behar badago hobeto ulertzeko, Ukitz online sarearen nondik norakoa begiratu aztertu beharko duke, Eta, horrela labur baldin bada ere, Ukitz online Europar sare bat da, mende honen hasieran sortu zen, bere asmoa, nire kidek ere parte izan dira, zen Estatu Espainoleko ordezkari bezala, nolabait gure esan duzun bezala EHUko ikerketa taldea da. 25 ikerketa talde ezberdinek osatzen dute, eta hasiera batean, buruz ari naiz, baina nik uste 2011 edo izan zela lehenengo ikerketa txosten argitaratu zela, eta hasiera batean interesa zan internetak aurre eta gaztegi eskaintzen zizkien aukerak eta arriskuen inguruan arakatzea, Eta, garai horietan, interneta ordenagailu edo mailetako ordenagailuetan edo portatiletan lortzen zen, baina nolabait gure etxeetan hori esaten zen, edo egongeletan edo behar badalo geletan, baina nahiko ikusgarria zen, Gauza da hau erabat aldatu dela smartphonearen etorrerarekin eta smartphonearen zabalkuntzarekin. Azken finean, smartphoneak eskaintzen duen informazioa nunbait oso era pribatuan eta nahi den tokian. Eta gainera, ez da soilik nahi duzun informazioa, baizik eta edo zer, atera daiteke hemen. Orduan, hasiera batean, nunbait asmoa bazan aurra eta gaztea zaintzea, babestea, hori erabat aldatu behar izan da, Eta egungo plantamentua jarraitzen du izanez, nolabait internetak ze aukerak eta ze arriskuak dituen, baina bat ikuspuntua gazte eta aurren alduntze teknologikoen aldera jotzea da, Hori ikusita, orduan, Incibek, gure ikerketa trajektoria ikusita eta hurbildu zitzaigun eta nunbait lan proposamen bat eskatu zigun guk eskaini genien eta horrez geroztik egin ditugu zenbait ikerketa,
Claro, alduntze aurre eta gazten alduntze teknologikoa bilatze aldera kontutan hartu behar dugu eragile sozialak, hau da, ze eragile izaten duten bere inguruan, ez? Eta, bueno, hor dakigun bezala, hori berdinen arteko harremana izaten da, familia giroa eta eskola. Orduan, Sandra, azkenengo urtetan, nera nik uste 2019an buruz hariko nahi, ez, 2019an argitaratu genuen txosten bat, txosten honetan, mutilei 9 eta 17 urte bitarteko gaztei galdetu genien beren ohitura, interneten ohituren inguruan, ez? Bai tabletak, bai smartphoneak, ordenagailuetan, eta zer bilatzen zuten eta are gehiago. Gatazkak izatekotan eta nola bazten zituzten gatazka horiek guztiak. Hori izan zen 2019an argitaratu genuenean. 2020an aldiz etxeetara jo genuen. Estatu espainolean 850 bat etxe eta bertaratu ginen, eta gurasoi, haien gurasoi ere gauza bera planteatzen genien, ez? Zenolako alfabeteatzen mediatikoa, digitala lantzen zuten, eta mediazio hori, ez, nola bideratzen zuten. Horren ondoren, eta orain orduan galdetu didazun ikerketagatik 2.0 planteatu genuen nolabait ikuspegi kualitatibo batetikan ikastetxetara jo behar genuela, ez? Ez ja soilik gurasoak, ez soilik ikasleak, baizik eta nonbait irakaslek ze iritzi izan duten honen inguruan, alfabetizazio digitalaren inguruan. Horregatik hartu izan duguna oraingo honetan, eta gainera urtebeteko lana izan da, hau oso estua izan da, ez? 17 erkidegoetan egin duguna izan da, talde eztabaidak osatu, talde eztabaida horiek izan dira 6 ala 7 bat irakasle osatuta, eta lehen hezkuntzak hartzen du 3 zikloa, lehenengo, bigarren eta hirugarrena, hau da 6 urtetik 12 urte bitarte. Hor izan ditugun irakasleak, haiekin hitz egin dugunean, irakasle hauek ere bai oso irakasle ezberdinak izan dira, batzuk izan dira tutoreak, beste batzuk espezialistak, hau da ingeleseko irakasleak, ala hezkuntza bereziko irakasleak, ala IKT-ko arduradunak, ala zuzendaritza taldekoak, eta horrez gainera hartu izan duguna, izan da esperientzia ezberdinetako irakaslegoa, ez? Eta adin ezberdinetako irakaslegoa. Eta, beraiekin azken finean ikerketa honetan egin duguna, izan da, hori beraiekin mintzatzea, beren bizipenen inguruan, ez? Argi esateko helburuak, nik uste dut, denok dakigula, azkenengo urtetan izan dugun egoera latza izan dela, gainera batipat kolektibo honentzako, eta orduan egin nahi izan duguna izan da nolabait ahotsa eskaini, ez? Ahotsa eta nolabait esan diezagutela ze nolako bizipenak izan dituzte, ez? Nola konpondu egin duten izan dituzten erronka guzti hauek, ez? Bai konfinamentu garaian, eta bai konfinamenduaren ondoren, ez? Eren horre 11 gora bera izan dira, ez? Hori izango litzateke helburu nagusia, baina horren ondoren, arakatu nahi izan dugu ikastetxe ezberdinetako ekipamentu, infrastruktura, teknologikoa, arakatu nahi izan dugu ere bai, nolabaiteko arrakala digitalak egon daitezkenak edo zenbait kolektiboetako aur eta gaztek bazterketa digitala erortzekotan egon daiteke edo familien artekoa edo ikastetxen artekoa. Azken finean, hori guztiak izan dira ez gure asmoa ikerketa honetan.
Eta ondorioei dagokienez, ondorioen artean zeozer positibo egon da, baina baita ere ondorio negatiboak egon badaude, ezta? Zeintzuk izan dira horiek? Bueno, ondorio asko atera daitezke. Ondorioak hor egin izan ditugunak ez gai ezberdinak atera egin dira, ez? Esate baterako irakasle funtzioa den inguruan, argi geratu izan da nolabait irakaslegoa ez zegoela prestatuta horrelako egoera baten aurrean, ez, aritzeko. Gero ere agerikoa da, baina hau ja ez da soilik ikerketa honetan agertzen den, nolabait hezkuntza paradigma aldaketa bat eskatzen du, ez? Egungo 20. mendeko gizarteak beste behar batzuk baditu, ez? Eta orduan, hemen nolabait agerikoa izan dena, aldaketa honetan, esate baterako, IKTak, informazio teknologiak eta komunikazio teknologiak lagundu dezaketela, baina berez ez direla helburuak, ez? Hau da, oso lagungarriak izan daitezke eta hoiei esker, hau da, IKTei esker aurre egin ahal izan diogu, ez nolabait egoera latzoni, baino berez helburua ez da. Hezkuntza paradigma aldatu nahi baldin bada, hobetu nahi baldin bada, IKT-tan ez nolabait laguntza aurkituko dugu. Baina IKTak berez ere ez dira nolabait helburu, ez aldatzeko helburu. Horrez gain ere, lehen hitz egiten ari nintzen arrakalaz eta oso agerikoa da, ez da soilik ikastetxe batetan ez gaiu teknologikoak punta-puntakoak egon bar direla, egon da ere ezer gutxi konpondu dezakegu, hor beste behar batzuk ere helarazten dira, hau da, gaiu horiek mantenimendu bat behar dute. Eta mantenimendu bat esan nahi denean ez da soilik konpontzea, baizik eta programa berriak, eta sartzea, eta egokitzea. Horrek ere, gailu horiek nolabaiteko sare, hau da, konexio, ez azkarra behar dute. Eta ez da gure etxetakoa, imaginatu ikastetxe handietan, momentu berean, zenbat eskaera, zenolako eskaera izaten da. Hori guztia erabili behar izaten da. Beraz hor dago bestea. Besteek ere, beste aldetik zerratera da, IKT koordinatzaileen egoera ere, maiz ez gertatu izan dena da, hain zuzen ere erabiltzen direla bere orduak, gailu hauek konpontzeko, edo routerra konpontzeko, eta ez, berez hori ez da beren lana. Beren lana da ikastetxeko plan teknologiko bat garatzen laguntzea, eta baina, maiz olakoak. Baina, 11 gauz esan daitezke, gai ezberdinak atera dira, denak oso interesgarriak, mediazio beraren inguruan, esaten ari nintzena hasiera batetan, ahalduntzea baldin bada, aurrek bakarrik ezin dute, gazteek bakarrik ezin dute. Ez nolabait mediazio bat, alfabetizazio bat ere behar dute, eta alfabetizazio hori ez familia eta eskolaren bidez etorriko da. Gehiago, nunbait egoera honek ere oso agerian utzi du familien arteko bereizketa, ez? Nun familia askotan, ez gurasok edo tutoreak alfabetikoki, alfabetizazio digitala badute, eta tresnak badituzte, eta eguneroan erabiltzen dituzte, eta beste hainbat etxeetan ez dago gailurik, ez dago konexiorik, eta ez dago laguntzarik. Horri guztiari nola buelta ematen zaio. Eta jarraitu nezaken horrelako 11 egoera ezberdinak orduan, eta gainera ere erkidegoen artean beste arrakala oso nagusi izan dena, ez gure erkidegoan, baizik eta bestetan, izan da herrietako eskola eta hirietako eskolen artean, ez? Hor zenbait momentutan, da soilik gailu gutxi zituztela, baizik eta esan dudana, ez? Konexioak kale egiten zuen etengabe, eta baldintza horietan imaginatu zuen.
Eta, bai, esan. Eta etorkizunera begira, Iñaki, esan duzu hezkuntza paradigma aldatu egin behar dela, segunda zenolako beharrak dituen momentu bakoitzean. Pixat hori, etorkizunera begira, nondik jarraituko dituzue ikerketak, zer aurre ikusten duzue? Bueno, hor dugu, nunbait gure lan hildoa hause nik uste dela, alduntze digitalaren inguruan, Hor, nik uste ere agerikoa dela, eta ikerketa honetan ere maiz azaldu dela zuzendaritza ekipoen ardura, Zer dela eta zenbait ikastetxeetan, zeudela zuzendaritza ekipo batzuk, arduratsuak, gaiarekin kontzientziatuak eta bestelako garrantzia ematen ziotenak. Eta beste batzuk aldiz ezein beste. Nik uste hor konturatu behar garela, maiz pentsatzen dugula, zuzendaritza ekipoa dela zuzendaria, ikasketa burua eta idazkaria, eta hor konpon. Ez da, hola, hemen ere ikerketa honetan horrela agertu da, hola, zuzendaritza ekipoa da ikastetxe osoa, bertako profesional guztiak, bakoitzak bere mailan, bakoitzak bere momentuan, eta baina hor, zereginak denek dituzte. Zuzendaritza taldeak egin beharko duna da nola edoala, hori guztiak kudeatu eta nolabait bideratu, baina berez, hau guztia denen ardura dela. Eta nik uste dut etorkizunean dagoen erronka nagusia hortik jongo dela. Gure aldetik esate baterako, gu jarraituko dugu, horrelako ikerketa lanak gauzatzen eta lehenesten aur eta gazten ongizatea eta aur eta gazten ahalduntzea. Eta horretarako behar diren tresnak eskatuko ditugu. Besterik gabe Iñaki, mila eskerrak gurekin egoteagatik, guzti hau azaltzeagatik eta tarte hau eskaintzeagatik. Mila esker zuei, zeren maiz horrelako lanak egiten ditugu eta gero nonbait txostenetan argitaratzen dugu, baina gure zeregina da honen guztiaren berri ematea eta eskertzen dizuegu aukera hau eman izana. Adi egongo gara urrengo berrikuntzetara. Nahi duzen Mila arte. esker. Agur, Sandra. Agur. Eta zuek ez mugitu, musika direkeko diogu tartetzoa, baina bueltan solazaldia izango dugu gurean, orain arte.
Gabon berriro, gaude gaurko solazaldian. Gaur gurekin du Nekane Gartzia, ondo etorri. Eta Eneko Ander Romero, ondo etorri be bai. Kaixo, Gabon. Eta lehenengo gaia jorratuko dugu segiren, izan ere gaur pobrezia energetikoaren aurkako eguna da, energiaren presioa nabarmen garezitu eginda azken aldian eta ondorioz presioak geroz eta garestiago diren honetan lan baldintzak hobetzea eskatzen dute langileek hainbat sektoreetan berritzeke dauden hitzarmen berrien negoziazioetan. Soldaten igoera lortzea izango da, beste aurtengo erronketako bat. Mitzel Lakuntza ela sindikatuko idazkari nagusiak horrela adierazi ditu lehentasunak. Sindikal gintzak dauzkan erronkak funtsean beti berdina diela. Gauzadeak garaiak aldatzen dira eta egokitu behar da, garai horietara. Baina hemen aberastasuna nola banatzen den. Gaur egun genero arekin eta soldata arrakalarekin ematen diren gatazka horiek nola konpontzen diren eta mundua ere klase ikuspegitik nola ikusten dira oinarrian sindikalgintzan dauden kezkak eta oinarriak, ez? Eta egia da, irekitzen ari direla eztabaida berriak, besteak beste digitalizazioarekin eta besteak beste ere egin beharreko transizio gure ustez ekologiko eta sozialarekin, ez? Eta esango nuke sindikalgintzako erdigunean kokatu berritula gai horiek. Ekonomikoki soilik ez, krisi soziala eta krisi ekologikoa ere baitugu aurrean, lan munduan noiek ondorioak izango dituzte, ezta? Bai, azkenean, Mikel Lakuntzak oso ondo esan du nire ustez, ez dugu ezer berriaren inguruan hitz egingo, funtzean. Bai, gauza barriak daude eta aipatu du digitalizazioa eta bar, baina azkenean, nondik hasi honen inguruan hitz egiten. Beti izan ditugu arazo berdinak, bai soldatak, bai lanorduak, azken 100 urteetan ez direla aldatu, kontziliazioa, soldata arrakala, betiko eztabaidak dira, baina emoten du hemen ez dela ezer mugitzen. Ni izango nuke arazoak gehiago izaten dira orain, ze behintzat energiaren prezioa ikusten dugu gasolinarekin, ikusten da elektrizitatearekin, eta, klaro, soldatak igo behar dira, KPI-aren arloan, baina, klaro, presioak bebai, igoeraz eta gehiago, igo eta igoeraz joaten baldin badira, ez dakit igoera horrekin, agian ez da, agian behar dugu igoera handiagoa. Ezken finean, soldatak mantentzen ari dira eta enplegua handitzen ari dira, eta hori postekoa da. Postekoa da modu isolatu batean, postekoa da, baina ez da inunik iona nahikoa ikusten dugunean, soldatak mantentzen direla eta presioak igotzen direla. Presioak igotzen dira, baina gauza funtsezko gauzetan, adibidez, eta nekarek aipatu du, energia, bai gasolina, baina baita ere guk guretzeetan, kontsumitzen dugun energia, kristoni igoerak izan ditu azken hilabetetan. Eta egon gara esaten errekor berri bat bete dugu elektrizitateen presioekin. Iaztero, ez da, zegoen. Hori da, eta horrek ez du egin gero beruntz. Eta orain, negua pasa dugula edo pasatzen ari garela, eta orain heltzen ari dira, igual lehenengo pertsona hitz egiten dudalako, baina orain heltzen ari dira fakturak, eta ikaragarria da, benetan ikaragarria da. Ez da jasangarria jende askorentzat, gero eta jende gehiagorentzat, gainera. Ez dirudizuk esan duzuaren arira adibidez, erraz izango denik KPI-aren parean soldatak igotzea edo. Beste alternatibarik aldago herritarren edo pobretzea eteteko? Bai, badago, egin dute, hori, beza jeitzi, baina, klaro, beza jeitzen baldin baduzu, gero instituzioek diru gutxi daukate, hori, inbertsioak egiteko, eta azkenean, beti gara guk perjudikatuak. Behintzat, niretzako hori da partxeak jartzea, baina eskez dute enpresa elektrikoei hori esaten, kontxo, jeitzi prezioak. Azkenean egiten da bidea aldrebez beti, eta ez dute zuzenara joaten. Gaur, irakurri genuen prentzan, Moneta Funtza Internazionalak eskatu diola Estatu Espainolari zergen igoera bat.
Eta, claro, zergen igoera bat entzuten dugunean, orokorrean, danok izaten dugu beldur, azkenean badakigu zergen igoerak nori egingo dion favor, mesede, eta nori kalte, claro. Bazen egunen esaten zuen, puntu baten marregarria da. Yolanda Díaz ministrak esaten zuen pasen egunean, momentua dala, jada zerga progresiboak, Espainiako konstituzioak esaten dauen bezala, inposatzeko edo sartzeko. Baina gobernuan zaude, ministra zara, ministro kontseiluan zaude, asteazken markatu guztietan, hor zaude. Ba, igual, zuk bertan proposatu behar duzu eta esperentzan. Baina, klaro, gero badak zintzuk diren indar harremanak barkatu eta nola kudeatzen diren horreako gauzak. Baina, bai, beza jistea baino, importantea da gehiago dutenei, gehiago kobratzea. Gaur esaten zuen Bernie Sandersek estatu batuetan, senatuan, multimilionarioei nolabait txalo egin behar diegula. Azkenean, haiek lortu dute inposatzea nahi zuten gizarte, eta egia da, inposatu digute haien neurriak eta haien gizarte, eta azkenean kaltetuak beti dira gara, bardinak. Bezetik aztenetan Belgikara begira jarri gara, izan ere, Belgikako gobernuaren lan erreforma berriarekin, beharginek, lan hasteko, nola da, 5 eguneko lanaldia lan egunetara murrizteko eta ordutegia egokitzeko aukera izango dute. Zuek uste duzue hemen hori posible litzatekeela? Baina guzurra da. 4 egunetan jarriko dut, barkatu ez dakit. 4 egunetan lan egingo dute, baina 8 ordu lan egin beharrean 10 orduz egingo dute lan. Hau da, asteko 40 orduak egingo dituzte 4 egunetan. Hori da, baina ordu kopuru bardina. Hori zoramen utza da. Zoramen utzara en parte, gero egia da, askotan lan egiten dugunok eta lan egiten duen jendeak 10 ordu sartzen dituela, efektibamente. Eta, bueno, gitzen ez 4 egunez egingo dut, eta ez 5 egunez. Baina, guztiz trampatia da neurri hori. Bai, eta gainera, bebai ikastetxetako ordutegiak aldatu beharko dut, hori egiten baldin badute, suposatzen dut, lehen sartuko direla lan egitera, ikastetxetara, azkenean, dana mugituko da, pixkat ona da, baina, klaro, 10 ordu sartzen baldin badozu, zenbat ordu daukazu egunero, etxean egoteko, erosketak egiteko, orduan pixkat trampa daukat. Eta, claro, ez dira 8 ordu. Askotan pentsatzen dugu lan egitea dela klase media pentsamendu hori, ez da? Lan egitea da ordenagailu baten eurrean egotea tiki-tiki. Baina etxeak garbitzen dagoen, edo lekuak garbitzen dagoen jendea emakumeak, edo hori ikastetxetan, edo lanak oso desberdinak dira. Eta 10 orduz lan fisiko bat egiten, eta inkluso mentalki ordenagailu baten eurrean, hori ezinezkoa da behitu. Egoin dela urte batzuk ja, Gipuzkoako Foru Aldundiak egin finantziatu zuen ikerketa bat lana eta denboraren banaketaren inguruan. Eta aipatzen zuten nola esan posible geistea lanorduak. Eta lanordu horiek geisten eta soldatak mantentzen, nola egin alzen, zenolako zergak ikutu behar ziren, igual enpresa batzuk direnak derrigorrez, langile gehiago eta orduan diru sarrera gehiago baizik eta, bueno, afekzio desberdinak ikerketa oso serio eta txukuna egin zuten, eta hori kajoi baten geratu zen. Ez ditu eskumenak aplikatzeko. Hau, arazo global bat da, baina tresnak eskaini behar dizkigute hau kudeatzeko, bai Aldundietan, bai Eusko Jaurlaritzan, bai udaletxetan, eta gizarte bezala orden barri bat eraikitzeko. Gaia salatuko dugu oraingoan. Izan ere, Donostiako bizilagunekin plataformak salatu egin du Gipuzkoako hiriburuko kaleetan turismoak klima aldaketarekin duen lotura, aldaketaldia ekimenaren barnean. Kolektiboak azpimarratzen duenez munduan, karbono dioksidoaren isurketen 8% turismoak eragindakoak dira, eta beraz, arlo horretan, desazkundearen alde egiten du. Asier Basurto, bizilagunekin plataformako kidea izan dugu gurekin eta halaxe aritu da. Turismoak esan dezuten bezala munduko CO2 emisioen 8% eragiten du, eta hori lotuta dago batez ere garraio bideei,
baina era berean garraio bide horiek behar dituzten azpiegiturek sekulako kaltea ere egiten dute. Aipatu beharko genuke baita ere, gune turistifikatuetan, ingurune natural aberatsetako gunetan, esate baterako Urdaibaien edo Donostian bertan Uhartean edo Antondegin, sekulako presioa eragiten dutela, bai bisitari kopuru masiboak eta baita ere bertan eraikitzen diren azpiegiturek. Zuek ere jarriko zenukete klima aldaketaren erdigunean edo turismoa? Agian turismoa kontzeptu handia bezala ez, baina azenolako turismoa daukagun. Ze behintzat, garraioen turismoa, esater baterako nik uste hegazkin gehiagizko erabilera. Azkenean, beste montatako garraioak izango bagenitu, agian arazoa nabarmen hobetuko litzateke. Behintzat pentsatzen dut, ez daukagula tren sare on bat, eta agian Bilbo-Madrid egiteko behar dugu hegazkin bat, nik uste dut ezetz. Eta pixkat, turismoa errua dela, turismoa bezala ez, baina azenolako turismoa bai. Osa, modeloa edo tipoa. Bai, horrela da nire duda da eta ea beste turismo mota bat garatzeko kapazakaren edo existitzen dan gaur egun. Edo pres gauden edo gauden turismo eredu hau goitik bera eraldatzeko. Aipatu dituzu hegazkinak eta egia da kontaminazioaren parte handi baten errudurak direla, baina hori baino ezin ditu gaztu ferriak. Zenbat ferri heltzen diren, eta Bilbo ez da zentzu horretan, edo Euskal Herria ez da zentzu horretan epizentro bat, ez da Bartzelona bat, baina zer nolako kontaminazio itzela egiten duten ferriek. Edo, inkluso Bilbo baten, ni Bilboko aldezarreko auzokidanaz. Eta nire eraikin osoan dau Airbnbs beteta. Gu gara Airbnbs garen bakarra. Nola nabaritzen da nire etxeko balkoitik ferri bat heltzen den bakoitzean. Agertzen dira bapatean. Zer, 60 pertsonetako marabunta bat, saltzen da alde zaharrean, eta juten da. Eta da, turismo masifikado bat, absurdoa ikutzen duena, eta ez diola inorako ekarpenik egiten ez hiriari, ez are gutxiago klimari edo munduari bere orokortasunean. Izan ere, gentrifikazio termino hori bai dago ondorioen atzean, turismo edo mota horren atzean. Zer nolako aldaketak edo zer nolako irtenbideak jarriko oso nituzkete? Nik pasaren egunen oso, nabaituko zenuten ja oso anekdota salenaz. Pasaren egunen niretzeko balkoitik ikusi nuen estena oso bitzi bat. Txistulariak pasu ziren etxaspitik jotzen, eta niatara nintzen ikustera. Eta batean ikusi nuen nola turista gida batek hasi izan oihuka txistulariekin ezin zuelako azaldu ez dakiz zer turisten 20-30 talde bati. Hori da hiri bat erakustea zaudenean hiri horretako espresio kulturalak literalki zapaltzen? Ez. Eta hori da nimiedade bat. Ze hori da espresio kultural baten zapalkuntza zehatz bat, baina nola desagertzen ari dira guztiak eta guztiak dira souvenir dendak. Pizuak nola desagertzen diren alokairuetatik eta bentatik eta dira guztiak piso turistikoak. Normak daude eta arauak daude eta arautua dago, nire ustez txartu arautua, baina arautua dago, eta arauak ez dira betetzen, eta mundu guztiak daki ez direla betetzen, eta hemen ez da zer gertatzen. Eta frustrante, agia uzokide bezala, ez ja analista edo irakasle bezala, frustrantea da, benetan frustrantea da. Jo, geratu naiz flipatzen, ze azkenean gure kultura zapaltzen baldin badute, hori ez da turismoa. Hori azkenean ikusten dugu, bizkat ikusten da Gaztelugatzen, ikusi da orain Bilboko kale ez ezagun bat, orain ezaguna dela, Callejon Zoido, Eta, klaro, orain
Instagramen dago ja pila argazkiak eta ikusten dugu, ez? Azkenean gauza bat viralizatzen denean, gentrifikazioak hartzen du. Eta hori, niretzako ez da turismo mota ona. Eta ez dakit nola konpondu halko dugu hori. Eta zuek uste duzu, zuek esan duzuaren arira, turismo horrekin, edo gaur egun dugun turismo mota horrekin, izaera kultural hori galduko dugula? Bai, guztiz. Sartzen dalako, ez da? Ez doido kaiakoi hori aipatu du nik. Gainarrikibar zonalde horretan hasi nintzen, txikian nintzen, eta kaiakoi horretara joaten ginen, jolastera, izkutatzera, eta gaur egun da, jendez gainezka. Eta hori da, leku oso lasai bat, etxeek emoten dute horra, beti izan da oso leku lasaia. Hiriaren fisionomia bera aldatzen doa. Eta batzutan aldaketa horiek izan aldira onerako, baina ikusten ari gara, orain, dekogun buelta, dana lan prekarioa, dana gure kulturaren desagerpena, dana Bilboko aldezarretik ezin zarera mugitu uda heltzen danean, hori da dekoguna bueltan, eta hitzekin tasa turistikoaren inguruan, kruzifikan, ezin dozu, zematen da turismoa dara orain, como, ez dakit, la gallina de los huevos de oro delakoa, eta ezin da horren inguruan ezer planteatu, zenbate hotel ireki dira Bilbon azken 5 urteetan. Eta garraitzen dute. Apaizen etxea sana jesuitena El Corte Inglés alboan, ez dakit, eraikin historikoak erabiltzen dira hotelak jartzeko, bai, hori da gure patrimonio eta gure kulturaren aurkako, ez da eraso zuzena, baina da ondorio zuzen bat, hori seguro. Baina, bizkat autokritika egiten, gu turista garenean, hortik juten garenean, ez dugu bilatzen olako hotelak, ez dugu ateratzen, ez dakit kale zehatz batean argazki bat bilatzen dugu, zornako jarrerak izaten ditugu gu geuk, hortik bilatzen dugunean. Gure turismoa ez da Espainiako bezalakoa. Eta azkenean dela, hori, ingeles beteta, dana alemanez, bebai, alkola, ole, dantzak eta bar, baina, kontuz, azkenean, agian guri, pizkat berdina, ja ikusten da Bilboko kale zaharretan, ikusten da bebai despedidak egiten, eta dana alkolekin, eta kontuz, azkenean, guri turismoa, nik pentsatzen dut ona dela, baina pizkat frenoarekin bestela... Gaur ez dakit zeretatzen zaidan anekdotekin, baina, sentitzen dut benetan. Baina, eta anekdotak askotan ez dira errealitatearen refleju bat, baina nire esperientzia badira, azkenean, 5 lekutan bizin izan az Bilbon azken 7 urteetan, eta bat kenduta, beste lauetan, Airbnb zegoen. Ni egon naz, abenduaren 31 baten familiarekin sozialtzen, eta behan frantses talde bat kriston parranda botatzen eta balkoitik txiz egiten. Hori ohikoa da ez, baina heltzen ari da, eta heldu da. De facto, hemen dago, ze hori ere da bultzatu duena bereziki udalak, Hori izan da, azkenean, hori datu. Eta gero zuk galdetu duzu, guk non baitera... Kalatu nalko dugu, gaia, zereko guztu, azkeneko 5 minutu... Joaten garenean beste leku batzuetara, nik uste dut, gitzinez, errespetua eta begirunea bestekiko bai zeiatu behar garela. Autokritikoak izan da eta jakin askotan egiten ditugula gauzak guri hemen ez ezkeguna gustatzen, turrak eta bar, baina begirunea minimoa da nik uste. Azkeneko gai bat jorratuko dugu, eguneko gaia delako, PP alderdian gertatzen ari da, Casado eta Ayusoren arteko usturak kanalean ireki egin du alderdia. Nola ikusten duzuen gaia, espioitza, ustelkeria, salaketen artean mugitzen ari dira, azken orduetan? Danon gauz farrak botatzen eta primeran pasatzen. Baina, azkenean korrupzioa baldin badago, kontxo, joan zaitez, justiziaren aldera, esatera hori ikusi dut, korrupzioa dago eta denuntzia bat jarri. Baina azkenean gauz PP betiko moduan. Azkenean korrupzioz beteta. Bai, barre asko bota ditugu hau komentatzen, baina egia da, larria da, eta Ayusok azkenean lortu du nahi zuena. Oso, PP bazekiten arazo hau zegoela, korrupzioa arazo hau zegoela. Ayusok bazekien, bestek zekitela. Ayusok enteratu zen, espiatu eta izaten ari zala. Orduan zer egin du, atara diotenean korrupzio kasua, tapatu du, ostendu du,
espiritzarekin, eta gauz danok espiritzaren inguruan hitz egiten, eta ez lapurreta bat egon da. Baina, ze show montatu dute, eta ze ondo egin duen ese Ayuso, Miguel Ángel Rodríguez delako tipo horrek, ze ondo egin duen, gauzela dagoela mundu guztia hitz egiten mariatzien inguruan, eta ez dakizeren inguruan, gertatu danean, dala Ayusoren nahiak eraman dituela 200.000 euro baino gehiago. Baina, Espainia iz fiesta, eta hau da. Guztiok espero genuen Ayuso kanporatuta izatea? Bueno, Ayusok ekin aldu Pedro Sánchez bat orain, ez da? Hau da, apaltatzen naz, eta ez dut uste apaltatuko denik, baina bueno, ez decir, PSOEn gertatu zen oindala urte batzuk, eta orain bitu nun dagoen Pedro Sánchez. Azkenean kanpainan zen Lady Madrid, eta gaur da Lady Martir Madrid. Ose, azkenean, lideresa moduan dago, eta PP alderdiak eske oso txartu egin du. Azkenean, hori, ez dakit zergatik gaur esan duten albiste hori. Ze behintzat, bazeukaten orain, badaukate Castilla Leongo akordioak zer egingo duten bosekin, ez? Jo, karo, ezke orain danan kasgora dago, Nik uste dut zala momentu bat, Pablo Casadok erabili zuena presioak entzeko Castilla Leonetik Vox eta bar, orduan kentzen zenun hori, eta aprobetsatzen zuen Ayuso bidetik kentzeko, baina kontratukoa gertatu zaio. Arrisku gehiago dauka bidean geratzeko Pablo Casado, Isabel Díaz Ayuso baino. Momentu honetan gitzienez, datuak hor daude, Isabel Díaz Ayusok ni pentsatu aldut nahi duena beraren inguruan, eta jendeak pentsatu aldu Madridetin kanpo nahi duena beraren inguruan, baina Madridin bitu teskundeak. Oso argia da zenolako sustengua daukan. Eta honekin, segurenik, sustengu gehiago izango du. Esan dako, ez gauza hitz egiten korrupzioaren inguruan, gauza hitz egiten paiasada horren inguruan. Eta gertatzen jarraituko da. Ez da lehenengo aldia PPk egiten duela. Bitu nola egin zuen bere tesorerorekin, liatu zutena, apaiz faltzu batekin, behitu Cifuentesekin, bideo bat gordetaztak izen bat urte, eta deseroso jartzen danean ataratzen dute bideo eta ale kanpora. Eta orain, Ayusorena gelatu da. Ayusok izan du atzean sustengu nahikoa hori gelditzeko. Eta buelta emoteko horri, baina PPen horrelakoak normalak direla emoten du. Orduan, zer horrek usten dugu? Jo, gian PP alderdiaren estizio bat ikusiko dugu, Eta estizio hori, bastakit Vox sartuko den ala ez, baina eske azkenean antzekoak dira. Nik uste dut, eta nire aposto pertsonala da, uste dut benetan, Pablo Casadoren etorkizuna oso baltza dala. Ez dakite ordezkoa izango danea Isabel Díaz Ayuso, baina Casadok, Carromero baino beste norbait potoloagoa kendu beharko du erditik errua botatzeko. Teodoro edo errako bat, baina bestela Casadoren etorkizuna oso beltza da. Feijorena oso argia. Dagoela horrezkina baten hau guzti ikusten. Postu horiekin geratzen gara, bikote, mila esker beste behin gurekin egoteagatik. Eta zueko goratu astrenean berriro hemen egongo garela, gaueko 9:00 laurden gutxitan eguneko gakoak aztertzeko asteburu polita pasa. Mila esker eta gabon.